Sorterriko koplak doinuan, galdera erantzutekoa. Aita, ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz. Ai txikitan gure kasa, soka pasa eta pasa, soka saltoa baino gehiago, ez alda urkatze jolasa, ez alda urkatze jolasa. Urkatzearen gailurra, zu ezkontzea ez da ziurra, aita pijoek beti izan dute, neska santarren bildurra, neska santarren bildurra. Ni hasi naiz entenditzen, ezkontza ez da existitzen, soka saltoan ona izan da, berreunera heldu nintzen, berreunera heldu nintzen. Berreunera heldu ara, Matusalen zaraia da, beraz bizirik ez da ezkonduko, zeruan espaldin bada, zeruan espaldin bada. Bajarriko naiz alare, nere amonaren pare, ni neskazarra egin naiz baina, zu oraindik garaiz zaude, zu oraindik garaiz zaude. Hasi zitzaidan bizarra, ez dut aurkitu izarra, 14 urten euskan sasoian, egin nintzen mutil zarra, egin nintzen mutil zarra. Bizarra duzu buruan, fularra modu estuan, mutil zarraren pinta daukazu, xigarro hori eskuan, xigarro hori eskuan. Eta mutilzar hil arte, urteko hori dakarte, nire aitaren kuadrillakoek berorik aiten didate, berorik aiten didate.